Eibarko udalak Andretxearen bitartez, datozen hilabeteetarako kultura eta prestakuntza eskaintza berria aurkeztu du. Feminismoa, ekologismoa, LGTBIQ+ eskubideak eta emakumeen alduntzea ikuspegi kritiko eta feministatik jorratzen dituzten jarduerak programatu dira. Organizar todos los cursos que se organizan, todas las actividades que se organizan desde Andretxea y ver la acogida tan favorable que tiene y la gran cantidad de personas que vienen de mujeres, en este caso, que vienen a los cursos y a las actividades que se realizan desde Andretxea, pues es todo un placer, ¿no? Después de la inversión y de la apuesta que se hizo por parte del Ayuntamiento por tener una Andretxea como la que tenemos y lo bien que se está aprovechando, lo bien que se están aprovechando los recursos de que dispone. Jarduera nabarmenen artean ondo bizitzeko alternatibak erakusketa dago. Otsailaren 3 inauguratuko da eta apirilaren 29 arte egongo da zabalik. Lumaltik kolektiboak talde ekologista eta feministekin batera bultzatutako proiektua da eta el buen vivir kontzeptu latinoamerikarrean inspiratutako bizi eredu alternatiboei buruzko gogoeta egitera gonbidatzen du. Maiatzean, Getxoko LGTBIQ+ kolektiboaren testigantzak eta bizipenak biltzen dituen Gu ere bagara erakusketaren txanda helduko da. Beste proposamenetako bat kintsugi da. Erretzina urrestatuarekin hautsitako zeramika konpontzea, erresilentziaren eta hazkunde pertsonalaren metaforatzat hartuko duen topaketa ziklo bat. Album mutuak irakurriz, elkarrizketa kolektiboa sustatuko du martxoa eta ekaina bitartean Andretxean egingo diren saioetan, euskaraz eta Ainhoa Aldazabal Gaiastegiren eskutik. Haurrentzat, itsaspeko bihotzak genero berdintasuna jorratuko du euskal literaturaren bitartez. 5 eta 8 urte bitarteko haurrei eta haien familiei zuzendutako literatura areto hau, otsailaren 25ean hasiko da Galtzagorri elkartearen parte hartzearekin. Autonomia eta alduntzea sustatzeko tailer praktikoak ere egongo dira. Besteak beste, kosmetika naturalekoa, martxoa eta maiatza bitartean egingo dena, ingurumenarekiko errespetua sustatuz. Autodefentsa feministakoa, maiatzaren 10ean egingo dena, eraso sexistak identifikatzeko eta horiei aurre egiteko helburuarekin. Edo tabrikolea, apirila eta ekaina bitartean egingo dena, etxeko oinarrizko konponketak egiten irakatsiko duen biziraupeneko brikolaje ikastaroa. Hitzaldi interesgarriak programatu dira. Hala nola, Miren Arangurenen zaintza sistema publiko komunitarioa martxoaren 3, Honekaren sorrera eta bilakaera martxoaren 18 eta Resistentzia Romani apirilaren 28. Olako aktibidadia 15 urte baino gehiago ja egoten da udaletxean, orduan ez da lehenengo aldiz, eta alkateak esan dau bezala, dia kurtsoak, oso arraskan jendia etortzen da posik, etortzen dienak errepikatzen da benak, batzuk kanpoan geratzen dira horregaitzik iaz egin gendun kurtso batzuk, aurten errepikatzen dira, beste batzuk dira berrixak. Tailer eta jarduera guztietarako izena emateko epea otsailaren 1 eta 23 egongo da zabalik, eta udalaren eta Andretxearen webguneetan egin behar da. Jarduera guztiak doakoak dira edo kostu simbolikoa dute Eibarren erroldatutako pertsonentzat. Ekimen honekin hiriak kultura hausnarketarako, alduntzerako eta gizartea eraldatzeko tresna bihurtzearen aldeko apostua indartu nahi du.